Bueno, lehenengo deribatuaren laguntzaz, kalkulatu dezakegu puntu singularrak eta aztertu dezakegu monotonia. Monotonia aztertzea eskatzen digutena da esatea noiz dan funtzioa gorakorra eta noiz dan beherakorra. Eta puntu singularrak kalkulatzeak esan gure dau kalkulatzea mutur erlatiboak, hau da minimoak eta maksimoak eta inflexio puntuak. Bueno, hemen apunte bat inflexio puntuekin. Inflexio puntu batzuk ateratzen dira lehenengo deribatutik, baina beste inflexio puntu batzuk ateratzen dira bigarren deribatutik, eta hori ja bigarren deribatuarena beste bideo batera utziko dugu, bale? Zentratuko gara mutur erlatiboetan, lehenengo deribatutik ateratzen diren inflexio puntuetan eta monotonian, noiz dan gorakorra eta noiz dan beherakorra. Bueno, orduan, gauza edo kontzeptu hauek azaldu baino lehenago beste kontzeptu batzuk ere argi utzi behar ditugu. Orduan, fijatu zaitezi orain mesedez hemen alboan daukagun grafiko honetan, bai? Bueno, argi eta garbi identifikatzen dira maksimoa eta minimoa, ezta? Maksimoa hemen izango genduan, minimoa hemen. Bueno, aztertuko dugu zer gertatzen den maksimo eta minimoaren inguruan, bai? Begira, maksimoaren eskerraldean ikusten dugu funtzioa dela gorakorra. Eta gero, maksimoaren ostean pasatzen da beherakorra izatera. Hau da, lehenengo funtzioak egiten du gora eta gero bera, horregaitik hemen maksimo bat aurkitzen dugu. Minimoan gertatzen da kontrakoa, ezta? Lehenengo funtzioa da beherakorra eta gero gorakorra izatera pasatzen da. Orduan, idatziko dugu hori, hemen behan jarri dodan marra honetan, hemen gutxi gora bera maksimoa baldin badut eta hemen minimoa, bueno, lehenengo esango dugu funtzioa dela gorakorra eta gero berakorra, eta minimoaren kasuan lehenengo da berakorra eta gero gorakorra. Bueno, zer esan nahi du funtzioa gorakorra izateak? Begira, funtzioa gorakorra dan zati honetan, gertatzen dena da funtzioaren parte honetan dauden puntuen maldak, bueno, desberdinak izango dira, kurba bat dalako, bai? Baina malda hauek balio desberdinak izan arren, malda guztiak izango dituzte balio positiboak. Zergaitik? Bueno, funtzioa hemen gorakorra dalako. Bai? Orduan, funtzioaren maldak positiboak baldin badira alde honetan, badakigu ere bai, deribatuaren balioak izango direla positiboak. Bai? Zergaitik? Bueno, deribatuaren balioa eta maldaren balioa gauza bera dalako. Deribatuak ematen digu maldari buruzko informazioa, maldaren balioa, bai? Orduan, alde honetan dauden maldak positiboak izan behar badira, funtzioaren deribatuaren balioak ere positiboak izan beharko dira. Orduan, maksimoaren eskerraldean badakigu deribatuaren balioa izan behar dela positiboa. Vale. Zer gertatzen da maksimoaren eskumaldean? Funtzioa dela beherakorra. Eta beherakorra danez, alde honetan dauden puntuen maldak negatiboak izango dira. Beraz, deribatuaren balioa izan beharko da negatiboa. Bai? Hori gertatzen da, funtzioa denean beherakorra. Deribatua dela negatiboa. Eta azkenengo zati honetan, minimoaren eskumaldean, deribatua izango da berriro ere positiboa, funtzioa dalako gorakorra. Bale? Bueno, orduan. Aztertuko dugu orain zer gertatzen den deribatuaren balioarekin maksimoan eta minimoan. Begira, maksimoan. Deribatua pasatzen da hemen balio positiboak izatetik balio negatiboak izatera. Eta aldaketa hori ematen da justo maksimoan. Horrek esan nahi du, maksimoan deribatuaren balioa izan behar dela 0. Bale? Bueno. Eta minimoan gauza bera gertatzen da. Pasatzen da deribatua balio negatiboak izatetik balio positiboak izatera. Orduan, aldaketa ematen dan puntu horretan ere deribatuaren balioa izango da 0. Bai? Bueno, hau zuzen errealaren bidez azalduko eta ere utziko du. Bai? Zuzen erreala hemen dugu eta minus infinitotik infinitora goaz eta puntu batean, bai, aldaketa ematen da. -2, -1 eta batean ja balioak positiboak bihurtzen dira. Zer gertatzen da balio negatiboetatik positiboetara pasatzen garenean edo alderantziz. Bai ala bai pasatu behar garela 0tik. Bale? 0a izango litzateke aldaketa ematen den puntua edo transizio puntu hori, ez? Orduan, hemen ere bai balio positibotik negatiboetara pasatzerakoan deribatua, justo aldaketa ematen den puntu horretan deribatuaren balioa izan beharko da 0. 0tik pasatu beharko da. Eta minimoetan gauza bera, bale? Balio negatiboetatik positiboetara pasatzen baldin bada deribatua, justo aldaketa emate egiten duen puntu horretan deribatuaren balioa izan beharko da 0. Bueno, beste kontu bat, zuzenukitzailearekin zer gertatzen da maksimo eta minimoetan? Begira,
puntu hauetan deribatuaren balioa 0 baldin bada, puntu hauetatik pasatzen da zuzen ukitzailearen malda ere 0 izan beharko da. Eta malda 0 duen zuzen bat badakigu dela horizontala. Orduan, mutur erlatiboetan zuzen ukitzailearen forma edo zuzen ukitzailea izango da horizontala. Orduan, labur bilduz. Zer egin behar dugu puntu singularrak kalkulatzeko? Funtzioaren deribatua berdin 0 eta horrela puntu singularrak kalkulatuko ditugu. Eta monotonia aztertzeko, ondoren, puntu singularrak kalkulatu ondoren, aztertuko dugu tarte bakoitzean funtzioaren deribatuak daukan ikurra. Eta ikur hori ematen duela negatibo, orduan badakigu funtzioa dela berakorra. Positiboa ematen duela, gorakorra izango da. Bale? Egingo dugu orain ariketa batzuk hurrengo diapositibetan. Hemen dugu funtzio hau, eta egin behar duguna da puntu singularrak kalkulatu behar ditugu eta monotonia aztertu behar dugu. Orduan hasiko gara puntu singularrak kalkulatzen. Horretarako egin behar duguna da deribatua berdin 0. Ze puntu singularretan gogoratu, puntu singularretan deribatuaren balioa dela 0. Orduan, deribatzen dut funtzioa, honen deribatua izango litzateke 2x ken 8 eta deribatua berdin 0 egingo dugu. Orduan, geratzen zaigu 2x ken 8 berdin 0. 8 hori beste aldera pasatzen badugu, 2x berdin 8, beraz, x berdin 4. Honek esan nahi du, x berdin 4 puntuan, deribatuaren balioa dala 0. Eta deribatuaren balioa 0 baldin bada puntu honetan, horrek esan nahi du puntu hau puntu singularra dala. Orduan, zer egingo dugu? Egingo dugu taula bat. Momentu bat, ikusiko duzue, egingo dudan taula, egingo dugu taula bat, taularen lehenengo errenkadan jarriko dugu funtzioa, eta bigarren errenkada utziko dugu lehenengo deribatuarentzat. Orduan, begira, hemen izango genduan funtzioa, eta hemen deribatua. Taula honetan dagoen lehenengo lerro hau, errenkada hau, izango litzateke funtzioaren definizio eremua bezala. Orduan, funtzio da funtzio kuadratikoa, bigarren mailako funtzio polinomikoa, eta bere definizio eremua da R osoa. Horregaitik, marra hau joango litzateke minus infinitotik infinitorantza. Zer kokatuko dugu taula honetan? Kokatuko dugu aurkitu dugun puntu singularra, 4 hori. Orduan, egingo dugu hemen marra bat, momentu bat, horrela, eta hemen kokatuta utziko dugu 4 hori, hemen marra hau atzinduko dut, atera da bera bakarrik, listo. Orduan, badakigu 4 hau dala puntu singularra, maximo, minimo edo inflexio puntua, baina ez dakigu zein. Orduan, hori jakiteko aztertuko dugu funtzioaren joera inguruan, alboetan. Orduan, hasiko gara 4 baino txikiagoak diren balioetarako. Hau da, minus infinitotik 4 arte doan tarte honetan. Orduan, hartuko dugu 4 baino txikiagoa dan balio bat, adibidez, 0. Eta 0 hori ordezkatuko dugu deribatuan. Ikusiko dugu deribatuak duen zeinua 4 baino txikiagoak diren balioetarako. Orduan, balio bat hartzen dugu edozein, deribatuan ordezkatuko dugu, kasu honetan adibidez 0, eta ikusten duzue deribatuan ordezkatzen baldin badugu 0 ematen duela minus 8. Hau da, negatiboa. Horrek esan nahi du, lehenengo tarte honetan funtzioaren joera izango dela beherakorra. Bagoaz, bigarren tarte honekin, 4 baino handiagoa dan balio bat hartuko dugu, adibidez 5. Kalkulatuko dugu deribatuaren balioa edo zeinua x denean 5, eta horretarako deribatuan ordezkatuko dugu x berdin 5. 2 bider 5 10, ken 8 2, plus 2, orduan plus denez, badakit funtzioaren joera dela gorakorra. Ikusten duzuen bezala, deribatuan ordezkatzen dudanean balioa, emaitza bera ezait horren beste inporta. Hemen garrantzitsuena da jakitea deribatuaren zeinua. Zeinuak markatzen du funtzioa gorakorra izango dan edo beherakorra izango dan. Orduan begira, 4 puntu singularra zan, baina orain, argita garbi ikusten dugu, minimo bat izan behar dela. Ze funtzioa lehenengoa, beherakorra baldin bada eta gero gorakorra, hau minimoa izan behar da. Orduan, idazten dugu minimoa. Kokatuko dugu minimoa, hau da. Minimoa izango da funtzio honen puntu bat grafikoan, baina puntuak badakizue definituta daudela bi koordenadekin, x eta y. Hau izango litzateke x-a, baina jakin behar dugu bere y. Orduan, horretarako egingo duguna izango da funtzioan ordezkatu. Hau da, 4 ber 2, ken 8 bider 4, gehi 3.
amasei keno geta lau gehi iru, honek ematen du -5. Vale? Orduan, minimoa, momentu bat, minimoa izango litzateke lau -5 puntua. Vale? Esango genduan funtzio hau beherakorra dala minus infinitotik laura, bai? Hori, hemen ikusten dugu, eta gorakorra da lautik infinitora, vale? Alde honetan. Kontuz hemen, minimoaren bigarren koordenada hau kalkulatzerakoan, iren balioa kalkulatzerakoan, funtzioan ordezkatu behar dugu, bale? Funtzioaren balioa kalkulatzen ari garelako. Deribatuan ez, deribatuan ordezkatuko bagenduan, kalkulatuko genduan puntu honen malda. Eta, malda puntu honetan badakigu 0 dala. Egin duguna izan da malda deribatua 0ra berdindu lau hori kalkulatzeko, bai? Orduan, venga, beste adibide batekin goaz. Hemen dugun funtzioan kalkulatu behar ditugu puntu singularrak eta aztertu behar dugu monotonia. Orduan, hasiko gara deribatua berdin 0 egiten puntu singularrak kalkulatzeko. Orduan, deribatzen hasiko gara, deribatua izango litzateke 3x berbi gehi 12x gehi 12. Deribatua berdin 0 egin behar dugunez, geratzen zaigu 3x berbi gehi 12x gehi 12 berdin 0. Ekuazio hau ebasteko bigarren mailako formula sartzen dugu, eta orduan izendatzailean izango dugu 2 bider 3, eta zenbakitzailean -12 plus minus erro 12 berbi ken lau AC. Kasu honetan ken lau 3 12. Erro hau, ematen du 0, orduan geratzen zaigu -12 zati 6 edo -2. Aurkitu dugun puntu singular bakarra da x berdin -2 puntua. Orduan, orain puntu singular hau ekarri behar dugu taula honetara. Taula honetan gogoratu ditugula bi errenkada. Lehenengo errenkada funtzioarena, hemen aztertuko dugu funtzioaren joera. Eta bigarren errenkadan daukagu deribatuaren zeinua aztertzeko errenkada. Gogoratu ere bai, funtzioaren gainean dagoen marra hau islatu behar duela nolabait funtzioaren definizio eremua. Kasu honetan, funtzio polinomikoa dugunez, definizio eremua da R osoa. Orduan, marra hau joango litzateke minus infinitotik infinitora. Orduan, definizio eremu honetan, kokatu behar dugu puntu singularra -2. Orduan, kokatuko dugu gutxi gora bera, hementxe. Aztertuko dugu -2aren inguruan gertatzen dena, bai? Orduan, hasiko gara -2 baino txikiagoa dan balio bat hartzen, adibidez -3. -3 ordezkatuko dugu deribatuan. Orduan, jartzen dugu -3 deribatuan, eta begira. -3 berbi plus bederatzi bider 3 27. 27 gehi 12 bider -3 da 27 ken 36 egitea bezala, eta horrek ematen du -9 gehi 12 plus 3. Orduan, honek ematen du plus. Gogoratu hemen, garrantzitsuena ez dela deribatuaren emaitza bera, baizik eta deribatuaren ikurra. Orduan, positiboa ematen duela jartzearekin nahikoa da. Hemen deribatua positiboa baldin bada, funtzioa izan behar da gorakorra. Bagoaz, -2 baino handiagoa dan balio batekin, adibidez 0. 0 ordezkatzen baldin badugu deribatuan, ikusten dozu ematen duela ere bai positiboa, plus 12 ematen du, eta positiboa baldin bada, hemen ere funtzioaren joera da gorakorra. Orduan, begira, hemen ez daukagu ez maksimo, ez minimo horik. Hemen daukaguna da inflexio puntua. Inflexio puntua. Hau da, funtzioa denean gorakorra eta gorakorra berriro, edo berakorra eta gero berakorra berriro, inflexio puntua daukagula esaten dugu. Inflexio puntua ere, funtzioaren puntu bat danez, ondo definituta izan behar dugu. Hau da, bi koordenada kalkulatuta izan behar ditugu. Hemen daukagun koordenada da x, baina iren koordenada ere kalkulatu behar dugunez, funtzioan ordezkatuko dugu. Orduan, funtzioan ordezkatzen baldin badugu, -2 hori funtzioan izango dugu -2 berriru gehi 6 bider -2 berbi gehi 12 bider -2. Eta, honek ematen du -8. Horrek esan nahi du inflexio puntua dugula -2 -8 puntuan. Funtzioa gero ere esan dezakegu gorakorra dela, gorakorra da minus infinitotik -2ra eta -2tik infinitora.
Eta, azalduko dizuet orain momentu batean zer dan inflexio puntua. Lehenengo deribatutik kalkulatzen dugun inflexio puntua. Gogoratu inflexio puntuak ere kalkulatzen direla bigarren deribatutik, baina hori beste bideo batera utzi dugula. Begira, maksimo bat badakizue dela hau. Minimo bat, izango litzateke minimo bat, horrelakoa. Inflexio puntua zer da? Inflexio puntu bat daukagunean gertatzen dena da, kasu honetan adibidez, gorakorra eta gorakorra ematen duenean. Funtzio hasieran gorakorra da, badirudi hor maksimo bat egingo duela eta joera aldatuko duela eta beherakorra izango dela berriro, eta orduan puntu honetan egia da bere zuzenukitzailea horizontala dela deribatuak hemen ematen duelako 0, momentu bat, baina gero batean funtzioa egiten du berriro ere gora. Ikusten duzu hemen joera gorakorra dago lehenengo eta joera gorakorra gero ere bai. Eta bitarte honetan hemen zuzenukitzaile horizontaleko puntu bat aurkitzen dugu. Orduan oneri deitzen jako inflexio puntua. Gertatu daiteke ere bai alderantziz, hau da, gertatu daiteke ere bai biak beherakorrak izateak eta orduan ere inflexio puntua izango genduan. Begira, hori gertatzen denean, gertatzen dena da lehenengo funtzioa beherakorra dala, badirudi minimo batetara heltzen dala, hemen izatez deribatuak ematen du 0, eta orduan hemen daukagun zuzenukitzailea horizontala izango litzateke, baina batean funtzioak gora egin beharrean egiten du berriro ere bera, horrelako forma batekin. Orduan ikusten dozuen bezala, funtzioa da lehenengo beherakorra, gero ere beherakorra, baina bitartean deribatuak 0 ematen du puntu batean. Puntu oneri deitzen jako inflexio puntua. Goazen hurrengo ariketarekin. Funtzio honen puntu singularra kalkulatzeko hasiko gara funtzioa deribatzen, eta horretarako zatiketaren formula aplikatuko dugu. Izendatzailean geratuko zaigu x gehi bi berbi. Eta zenbakitzailean goikoaren deribatua bider bekoa, ken goikoa bider bekoaren deribatua dela bat. Orduan, hau geratzen zaigu 3 zati x gehi bi berbi. Eta puntu singularra kalkulatzeko deribatua berdin 0 egin behar dugunez, orduan geratuko zaigu 3 zati x gehi bi berbi berdin 0. Hau pasatzen baldin badugu beste aldera biderkatzen, geratuko zaigu 3 berdin 0. Eta hau, zentzu gabekeri bata. Hauna, ilegatzen garenean gertatzen dena da ez dago puntu singularrik. Orduan, zer egin behar dugu taula honekin? Taula honetan aztertu behar dugu funtzioaren joera. Zer gertatzen da, ez dagoela puntu singularrik taula honetara pasatzeko, eta gero ere beste alde batetik kontuan izan behar dugu hurrengoa. Funtzioaren gainean dagoen lerro hau, marra hau, islatu behar du funtzioaren definizio eremua. Eta funtzio honen definizio eremua ez da R osoa, aurreko kasuetan bezala da R ken -2 balioa. Orduan, -2 balioa atera behar dugu definizio eremutik, taula honetatik. Orduan, kanpoan utzi behar dugunez, horrela, -2 balioa adierazten dugu marra perpendikular baten bidez. Eta nik komendatzen dizuet honen gainean jartzea asintota vertikala. Hau da, -2 hau argi dago asintota vertikal bat izango dela, eta komenigarria da hemen ere bai zehaztea. Zergaitik, zehazten ez badozue eta hasten bagara funtzioaren joera aztertzen, azkenean gertatuko dana da, -2 hori ahaztu egingo dozue asintota bat dala, pentsatuko dozue puntu singularra izateagatik sartu dugula, eta bukatuko dozue esaten -2 hori dela maksimo bat, minimo bat edo inflexio puntua. Eta ez, hemen dago asintota vertikala dela. Orduan, komenigarria da hemen ere bai zehaztea. Bagoaz orduan -2ren inguruan funtzioaren joera aztertzera. Horretarako hartuko dugu -2 baino txikiagoa den balio bat eta deribatuan ordezkatuko dugu. -2 baino txikiagoa den balio bat, -3 adibidez. Deribatuan ordezkatzen baldin badugu -3, hemen dago deribatua, ikusiko duzu ematen duela positiboa. Balio positibo bat emango digu. Orduan, positiboa ematen badu, esan nahi du funtzioa dela gorakorra. -2 baino handiagoa den balio bat hartzen badugu eta deribatuan ordezkatzen badugu, adibidez 0, ikusiko duzue deribatuak ere ematen duela positibo. Orduan, hemen ere bai funtzioa da gorakorra. Orduan, esango dugu funtzioa dela gorakorra -infinitotik -2ra eta -2tik infinitora. Eta listo.